Eta bukatzeko kultura albistea. Oraingoan, benetakoa. Hala da, Durangoko azokan joan den astean izan ziren gora beren ondoren badirudi gauzak baretu egin direla. Honen bestez, esan dezakegu datorren abenduan normaltasun osoz gozatu ahal izango dugula berriro ere euskal musika eta literaturaren topagune gorenaz. Izan ere, Euskal Herrian hau baino gauza normalagorik ez dago. No, hostia guaz. Durangoko azokara? Ja, baina Durangoko azoka mili, ala Durangoko azoka polimili. Baina bi daude, oze? Hore baiet? Ni elkarren estanak ikusten ator? Bueno, hor du nigual du, oiek bietan daude. Durangoko azoka, bietan jarrai.